Eta aita etorri etzera eta topa ez gindu zenen, orduan bera joan zan geure atzetik. Geure atzetik joan izan, eta heldu zan Gallartara, eta topa gindu zan. Eta egun beten seguru ere hartu gio nahi, eta aitak edo gizonduztik hartu gio den zerbat abisu bet, arratzaldeko lauretan edo ez da inongo eskolan, Gallartan edo Ortuellan edo ez da inon zan, eta presentateko danak. Eta, Baskal osten, seguru ere, Andrak eta apurbet eskantzaten joan, eta aitak, Anamari hartu goiko txikotan, Anamari, orduan, nika urtetxu bi edo baneko Anamari bosturteko edo, eta Anamari goiko txikotan hartu, eta joan izan presentaten. Presentazan eta preso hartu, zein hilepon deule. Eta, klaro, etorri ezirenen, irunden agertu ezirenen, eta hasi ziren ama eta larri, ordureko, seguntrase bidekin onon loio den. Eta aita zeine alden deule, eta bi emon goixen eta seguru ere, Bilborantzako bide seguru ere, horretarako egondeka gizonak, prisioneruk aita bere bai. Baserri betzetetik pasakeran seguru esan iotzen ara. Etorko dire, eurek ibilko dire bile, dude barik ibilko dire, eurek zeinen bile eta etorko dire. Eta bestela Gallartan hain lekuten daun nire famili. Eta hau mentrea ez dezuen, ez edezenik ezin dut hau aurrera eron. Eta itxion baserri edertze baten. Gero jaki euden zelan Pamplonan preso egoan aita, eta ama joten zan hilen behin edo bizitzaten Pamplonara eta holan.